Kaixo, zemuz geha. Euskari gorden haien beti ibiltzea batzuk Euskarien aldekuek eta Euskari abar kontu horrekin. Diru askore gastatzea eta eskolak ere euskaraz da mandie, baina zenbatainoko euskaltzali bihurtzen die hola hasiteko umiek. Ze emaitza dazkeu eta ikusten, nik gertazat topatzi euskaraz dakite baina ez duten nahi itxiten. Eta gaina ez dute daien bizimodu normalin oin, euskaraz ulertu eta euskaraz itxiteko gaitasun desentia, euskaraz ikasi belako, baina ez dute erabiltzen. Eta gaina euskari behaentzat da, hizkuntza bat gehiago, baina zer ez gehiago. Eta urrungo belaunaldiei hoxik gertako zako euskari izango ala hizkuntza bat. Baina erabilera hori mugauten nola da hon, eta beste hizkuntzikin errezo eta azkaro itxi nola da hon, oso euskaltzale batek esan ziren inglesa beak erreztasun handitu azkela euskari baino euskaltzali da. Ni harritut ditzen naiz, ze harritut ez. Zautzetelako mundu hau, zautzetelako Euskal Herria, zautzetelako Euskaldunak, eta euskarie ez da hizkuntze normal bat. Euskari da hizkuntzen hasieria, eta horretaz esparia jabetzen euskari da ezer ez ba bezalaxe, da errealan alde oti bezala edo Bilboren alde oti bezala fulien joka gabe. Zeratik, euskarien bere balion espalin badu erabiltzen, ez dake balio egita. Nahi dunek ulert dezala, baina ulertze haure ez dago edonoren eskure. Benetan, euskal salie izen berda, euskera salie izen berda, da ez euskarin aldekue, bestien eta bestien eta gure mugak ondo gorde eta euskari hor erabili dezatela denak eta hortik haratago dago euskal zaletasun hori. Biziren ikuspegile dalako, hor azpi-azpiren dalako, eta ikuspegile bizitena ez geuri bagarrik gizari guztiena. Ondo segi eta